Jepe, nire arrizkea eta norda challenge egingo dugu. Nor da parrandazaleena? Ni, Ni jarri eta Amunda. guapísimo. Ez dago hemen, baina gure gitarrista Amunda eta berak nos gana por goleada. Egia irabazten ditula, baina ni jarrien Julen ze, lehen igual Pascal zen gehiago, baina orain beti dago lanean eta beti dago laneko txiparekin dazken aldean flojatzen ari da pixkat. Baina berez bera, ni bakarrik jarriet, jarrate garraiz. Nork ematen du denbora gehien mugikorrarekin? Ba, auto berantzuna gezurra, jeetan. Ze jarri zu? Juleak, bai, egia, arrazoia du, hori jarri behar nun. Baina ni Pascal jarri ez, berak beti izaten du, egun guztia, hola esena, ziriko tiempo de uso da hori begiratzen dugunean, berak izatu beti bera, horregatik jarri. Ni mobila baino jarriet nire izena, ze beti nagordena bereakin, de hecho, Shakiraren konparazioa intzaten egin. Sarak irikitzen ordena gaioa, esatu du lanik behar dula, esatu. Lan pixkat dengoet, baina gu ez entzuteko, eta beti esatu gaioa lan, plantak egiten. Nor da taldeko perfekzionistena? Ez estabilatu behar, bakizien da. Nik aurpegin txal jarri ditu, gauza txarra da. Baina, baita ere beragatik, eta askotan, aunque un poco rabia, gero gauzak ondo ateratzen dira, eta askotan Julenen perfekzionismo horregatik. Klar, ez harita, Eta nor da taldeko xurrena? Ze jarri dute? Jo puesto ni, porque bakit niri esango jatzutela. A ber, ja, Sara enpresaria dela eta ohituta dago dirua kontatzen orduan. Askotan, ikusten dut dirua kontatzen eta baina ez da ziurra erako oso eskutza bala da. Baina, diruaren esto bat jarraitzen du eta oso kontrolatu daukan, horregatik jarri den dik. Datu bat, mertxanean kontabilitzen dugu diru guztia, eta bat numerak 140. Beti dago 144, 150, 157, beti dago gehiago. Bai, baina ez da nahita, Nor iristen da azkena entxeguetara? Lehen dago kristo morroka, Nik jarri dut... Julenta, ni hoi da. Ni esoin puntuala nahi, eta zara da, gutxi hautan iristen da berandu, baina berandu iristen denean, una buena tardanza se pega. Bai. Eta ni naiz gehiago, más pixkanaka nekaltzen zaitu horietako bat. Agian da baita ere, ze gauza bat da nire sartzen zen ensaioan, eta beste bat da noiz aterako zean. Eta bukaera horiek ez ditugu oso ondo limitatzen, orduan neni joa askotan, energia pixka gordetzen, porque si no, voy un poco más tarde. Nor aserratzen da gehien? Una peguna casa. Nik Paskalen alde esan behar dut, nik askoz genio txarra daukatera baino eta segurazki arrazoi gabe kabreatzen naiz askoz gehiagotan, baina gira bera dara pixkat sargento horrela kontzertu gunetan eta bera pixo handiena daukena eta orduan, gehiago aserrotzen da, baina ez zer zaldin bat egiten zailagoa aserrotzea, orduan. Eta baita da bera da, igual, responsabilidade handiena duena, eta horrekin, nik uste baita onartuta dagoela gero bera aserretzea, porque askotan gu, ume txiki batzu bezala, eta bera aita. O sea, que normal. Hostia, bastante polita, dentro de la mierda es que es el que más queda ahora, tal. Asumo. Nor jartzen da urdurien kontzertuetan? Bai, urduri, Sara, zu izan ezik, zula segi gote zara. Baina, Sara batzutan urriz ez da, tipo, esatizu bajo. Baina, ni urdurian nahi zorokorrean orduan, ez da inseguridadatik edo kontzertutara oso entxupatu ateratzen naiz, baina badute hor egonezin puntu bat gustatzen zaidana, kontzertua jo baino nago. Baina eske hauek dira bi arroka, ez dira urduri jartzen inoiz. Orduan, ez da zaila. Nor da superstiziosoena? Jo guztu ni baina galdera ikurra. Bai, nik nero jarriet. Eta superstizioso izatean ustez akatxo handi bat da, inteligentziaren aurka dona, baina banaiz, sin más. Osa, Sara da aquello igual más enigmática, rollo... Más mística. Eta Julen da gaizkiatako dago. Bai, más acojonado. Nork ligatzen du gehien? Ja, bastante zuta, Sarak. A ver, ez dira hola fuckboy edo fuckgirl batzuk orokorrean, gutxienez kontzertu honetan, baina bai, Sararen gana jende asko hurbiltzen dela, tipo... Igual da mertxan agolako suertzen. A ver, irutatik bat aukeratu barko manu, Sara esango nuke. Bai, baduzu magnetismo puntu hori jendean pixkaten gantzatzen duna esango nuke nik. Hori diruak, Nork du parranda baten ostean egindakoa ez gogoratzeko aukera gehien? Nik ez dakit. Julen, ja, zan diteke. A ver, normalean, gogoratzen naiz.
Osea, baina, bueno, Típica pues sola ya está, es lo que hay. potoloenak mitiko tal. Bai, Nik nigan- japoneteko somozkorra baino gero batzen naiz. Ez dugu horretu baino, nahi sartzen zaitola inseguridade hori, ostia, zer esan nion, zer esan nion beste honi, eta orduan behar galdetzen dut, tipo, atzo hau esan nuen. Osa, hori dago gora, tu, no me jodas. Baina ez da beste nahi zako gogatzen, da igual gauzak imaginatzen ditu dara. Nor zaintzen da gehien? Nik enduta, Bai, baina zaindu auto zaintza bat eta hortan, osea, lo egiten dut egun osoan. Orduan horrek ja konbalida zaintzea, ez? Bai, gehiagin guzo, ez? Osea, otzean roiga mailu amara bordu eta hori da pixkat. Ez, esaten durako, gero mareatu esaten dela. Gaizki, bai. Baina, osea, gero atxikoria edaten du, eta kombucha, eta, bueno, beste hori behar gustatzen zego, baina, normalean edaten duzu asko, atxikoria, kombucha, yoga egiten duzu, esan ez, bakazu lifestyle bat Bai, nahiko garbia. edo zugai kirola, no sé. Bai, horrengo egual ni, bai, baina sara gehien. Bueno, hau izan da dena, eskerrik asko bideo ikusteagatik, gu Merinares gara eta ez dakit etorri gure kontzertutara, asko gustatuko zaizkizue, entzun Spotify, elkarbanatu, hurbildu gure gana, idatzi guzue eta